baleekin igeri egin. Zeren eta surfatzen dut egunero eta baleekin ez da egunero orduan baleekin igeri egin. Adibidez, arbola bat begiratzen dut eta gelditzen da naiz 5 minutu amets egiten arbola egiten da, nola egiten du, nola funtzionatzen da, oso polita da eta ze adina aukaiten aldu, Patagoniarat gustatzen zait. Bai, zen eta abentura asko bat duzu, ez dut ezagutzen eta han ozeanoa oso energikoa da ere. Talaiatik. Egoera bat jarriko dizut. Sekulako olatuak daude. Surferako benetan bikainak. Baina, aukera daukazu, itsasontzi batean itsasora irten, eta urpean baleekin igeri egitekoa. Aukeratu egin behar duzu. Surfa edo baleekin igeri egin. Baleekin igeri egin. Zeren eta surfatzen dut egunero eta baleekin ez da egunero orduan baleekin igeri egin. Ba. Gustatuko litzaizuke? Bai, asko. Baleekin igeri egitea, natura sentitzen duzu, itsasoaren energia ere, orduan, Baleak. Baleak, bai. Ainhoa Leizeaga, ongi etorri, gure talaiara, eskerrik asko. Zure Instagram, lehen ikusaldian, ageri da, txapelketako euskal surflaria zarela, eta alboan dago surflari txiki baten iruditxoa, eta Frantziako bandera bat. Gero diozu, zaindu amalurra, itsasoko zientzietako ikaslea zarela, eta Pur Ocean Fundazioko enbaixadorea. Eta hor pixka bat ikusten da, Ainhoa Leizeaga, ez da? Ikusten da surfa, eta ikusten da natura. Bai. Hori zara gehien bat, Ainhoa? Natura niretzat oso importantea da, nire bizitza da, eta jendearen bizitza da natura, eta surfarekin lotura asko badut ozeanoarekin, naturarekin, eta dena oso lotua da, eta niretzat ere ozeanoa ikastea eta ulertzea oso importantea da, nire ingurumena ulertzearentzat, eta asko konektatua izatea ere naturarekin, ziren eta zentzua ematen dut nire bizitzan, eta gauza nagusiekin lotura gordetzen dut, eta uste dut oso importantea dela. Beraz, esan dezakegu surfa dela zure kirola neurri handi batean naturalekin lotura handia daukalako, hortik ikasketak, dena pixka bat lotuta dago zeuk orain esan duzu bezala, ez da? Bai. Nolako da Ainhoa Leizeaga? Gauzak egiten dudanean, bikainak nahi ditut. Orduan langilea naiz, erango dut, eta gero ere pixkat, beti zoriontsua ere. Eta pixkat ametsegina. Ameslaria zara? Bai, ametsaria naiz. Zer egiten duzu amets? Gauza simpleekin, adibidez, arbola bat begiratzen dut eta gelditzen da naiz 5 minutu amets egiten arbola egiten da, nola egiten du, nola funtzionatzen da, oso polita da eta ze adina aukaiten aldu, zer ikusi du bere bizitzan, jende asko ikusi ditu, eta 5 minutu pasatu dira eta berantago joaten naiz nire ikasketen zat, eta hola gauza denetari buruz pixkat asko pentsatzen dut, hola. Zer da itsasoa zuretzat? Nire oksigenoa da. Nire ideak ordenatzeko eta gauzak nagusi, gauza importantearekin lotura gordetzea ere, eta
oso importantea da, eta pixkat mendiekin aurkitzen dut sentimentu hori, baina itxasuarekin bereziki zen eta energia asko badu, eta energia hori nire pentsaketa denak kentzen ditut, kentzen du nire burutik. Orduan, pixkat ere nire ama bezala da, problemak banin baditut, itxasuan joaten naiz, eta dena kentzen da, eta lasaiki berriz etortzen naiz etxerat. Nire horrekarentzat oso importantea da itxasuan joatea, baina ez bakarrik surfatzea, ere body surf egiteko, igerizeko, uainekin jokatzea, oso importantea da. Eta ere surfarekin, pixkat nire personalitatea eta nire sentimenduak erakusteko oso interesgarria da ere bat egitea naturarekin eta ozeanoarekin gauza politak egiteko eta gauzak erakusteko ere asko maitatzen dut. Aipatuko dugu berehala surfa, baina itsasoan igeri egin esan duzu, lehen baleen aipatu dizut, ez da sekula egin duzun urpekaritza baleekin, edo baleri gabe baldin badere urpekaritza toki ikaragarriren batean edo. Ze itsasoa ederra da, beti, baina barruan, azpitik ere oso ederra da. Bai, ez dut egiten, beheran ez dut egiten gauza horiek, baina nahi nuke egin, bai. Bueno, zurlaria zara. Zer da zuretzat zurlari izatea? Esnatzea eta mareak begiratu, ozeanoa begiratu, ozeanoari pentsatu, uainekin eritmo berdinekin bizitza egin, eta ere babestu, ozeanoa babestu ere, eta ingurumena osoa errespetatu, eta zer izaten alda ere. Ez didazu aipatu txapelketarik, eta lehiatzen duzu. Bai. Orain arte aipatu duzu surfa gauza asko, baina txapelketak ez dituzu aipatu. Beraz, garrantzitsua da, baina ez hainbeste. Ez hainbeste. Lehiaketa bonus bat bezala da. Zeren eta entrenamendua asko maitatzen dut, eta gauza bikainak ukaitea asko maitatzen dut. Orduan lehiaketa niretzat ongi da, baina surfa gauza beste bat da, eta lehiaketa gauza beste. Piskat desberdinak dira, zeren eta uran joaten nahi zenean, ez dut pentsatzen, oberena izan nahi dut. No, ez nahi dut ozeanoarekin bat egitea eta lasaiki. Orduan pixkat desberdina da lehiaketarekin, baina oso gauza bikainak egin nahi ditut. Orduan lehiaketa edo ez berdina da, eta ona da gauza politak nahi duzula egin lehiaketentzat, orduan lehiaketa egiten dut ere. Baina ez da nire bizitza osoa. Beraz, emaitzak lortzeko bidea akaso bai, entrenatu, esan duzu, bikaintasuna nahi izaten duzu hor, baina gero emaitza etortzen ezpada, bainoa lasai gelditzen da. Edo? Bai, zen, eta badut nire ikasketak asko maitatzen ditut ere, eta ez dut bakarik lehiaketak, eta hori importantea da ere nire horrekarentzat lasai gelditzea, eta baina emaitzak gustatzen zait ere. Beraz, iristen mazara challengerera, edo zetera, edo olimpiar jokoa jokatzera, bai, ez da? Bai, noski, bai.
Hoie dira zure ametsak, esan dezagun amets alor horretan, emaitzen alorrean, ez dakit, amets egiten duzu hoiekin? Emaitzak ukaitea, bai, baina ez bakarrik emaitzak, ala ere emaitzak ukaitea, baina lura errespetatzearen zehar. Ez egazkinekin joatea munduaren zehar eta ez pentsatzea nire eraginari asko pentsatzen dut gauzak egiteko eta hori importantea da niretzat emaitzak ukaitea, baina eraginak gutxiena ukaitea. Irakurri dut, zure elkarrezketa batean, nola erabaki zenuen Frantziako txapelketako, edo Frantziako zirkuitoko txapelketa bat Guadalupen jokatzeko azenean, ez joatea erabaki zenuela horrexegaitik. Zure karbono arrasto hori, oso handia izango zelako. Ez dakit, zaila da uztartzen, ez da? Surf profesionala da munduari bueltak ematea. Eta zuk hori egin nahi duzu, baina zure arrasto hori txikia izan dadin, gehiegi hegazkinez bideiatu gabe. Bai, zaila da, ez da, inoa? Oso zaila da, asko pentsatzen dut, egunero nola hobeto egiten aldut, baina emaitzak ukaitea ere, baina niretzat posiblea da, zure helburuak pixkat aldatzen duzu, eta posiblea da orduan, txapelketa hori ez dut egin Guadalupen, baina asko entrenatu naiz beste txapelketak ondo egitea, eta pixkat lortu du, baina ebakiak ukan ditut, orduan komplikatua izan da, baina niretzat pertsona bat bere oreka aurkitu behar du, eta natura niretzat oso importantea da, orduan nire orekan pisu asko ukaiten du, eta... Bai, zuretzat garrantzitsuagoa da hori. Bai, garrantzitsuagoa da, eta nahiago dut emaitza gutxi ukaitea, baina esnatzea goizean eta pozik izatea naturarekin eritmoa eta dena sentitzea eta errespetatzea. Bai. Hori da importantea dena ditzen. Gerta daiteke, Challengerera zailkatzen zara, adibidez, eta joan behar duzu, edo joan beharko zenuke, Australiara, Ego Afrikara, Kaliforniara, Hawaiira, Brasilera, horragian aukeratu egin beharko da. Bai. Ez nahi zor horreinik, baina pentsatu nuen, bai, eta jaiatuko dut gauzak desberdinki egitea, ez dakit denbora gehiago aurkitzea joatea, autoz edo itxasontziz. Orekatuago, ez da? Zure oreka hori mantentzen, ez da zaiatuko zera. Bai, jaiatuko dut, eta egazkina hartu badin badut, aldi bat edo bi hartuko dut, baina ikusiko dut ere zen, eta pentsatzen dut surfa eta natura ezin duzu partekatzen. Gauzak oso loturak dira, eta niretzat WSL gauzak aldatzen alditu ere pixkat erresagoa izatea atletentzat gauzak egitea, baina bere eragina gutxirekin. Nola zinen zu olatuak hartzen? Surfera nondik iritsi zinen? Ez dakit, etxetik datorkizu edo nondik? Ondartzatik, endaian asko jokatzen duen ere aizparekin eta uainekin jokatzea nahi nuen sensazio gehiago ukaitea eta sensazio gehiago nahi ditut. Surfa eta nire guraso eran dut surfa nahi dut hasi dut eta nire lehen uainan sentitu dut, baina nire kirola da. Eta hola erori naiz surfan, zeren eta nire gurasoek ez zenuten surfa egiten, eta hola nire aizpa hasi du gero, eta nire gurasoek gero ere, eta surfari familia bat gara orain.
Ondo. Aizpa aipatu duzu. Bai. Sara, zu baino 3 urte gazteago, eta ura ere txapelketetan. Ez dakit, zuri lagungarri egiten zaizu, txapelketara joan, eta aizpa erean egotea, bidaia hori, txapelketarako bidaia hori aizparekin egitea, biok gauza bera egitea, gero etxean hitz egin behar baduzu horri buruz, edo lagungarri zaizu, Ainoa? Bai, asko lagutzen nau, eta nire aizparekin gauza asko partekatzen ditugu, ez bakarik surfa, baina ere gure pentsaketak eta dena. Eta surfari buruz beti entrenamenduak egiten ditugu elgarrekin, surfatzen dugu elgarrekin, eta ni edo Sara motivazio gutxi du, baina beti bestea erraten du, joaten gara, eta momentu honak pasatzen ditugu, eta hola ere asko, oso pozik gira, eta oso importantea gauzak egiten baldin badituzu, hola egunero zaila dela, pozik izatea oso importantea da, eta nire aizparekin beti pozik naiz bakarrik nire aizpa begiratu, eta zoriontsu bilakatzen naiz orduan, asko lagutzen nau, bai. Eta elkarren kontra tokatzen zaretenean, txanda berean, likra jantzi eta aizpa aurkari. Bai, lehen pixkat zaila zen, zeren eta handiagoa naiz, orduan olatuak usen ditut nire aizpari, baina emaitza oberenako ditu, eta orduan ezin dut hori egiten, zeren eta ez da ongi izaten. Eta denborarekin aurkitu dugu nola izatea laguntzen, nire aizpa laguntzen dut eta berak laguntzen du, baina ni naiz nagusia eta berak da nagusia. Ez da... Bagoitzak pixka bereari begiratzen dira, lehiaketan, ez? Bai, lehiaketan, 10 minutu, edo 15 minutu bakarrik kontrak gara, baina gero estrategia bat aurkituko ditugu, bestea laguntzea lehena naiz, eta nire aizpa lagunduko dut, edo hirugarrena naiz, Sara laguntzen du, eta hirugarrena eta laugarrena berdin bagara, kontra gelditzen gara, eta oberena irabaziko du. Bitxia da, gertatu da momentu berean, zuek, bi aizpak ari zareten lehiatzen, eta hegoaldean Janire González Etxabarri eta Anete González Etxabarri bi aizpak ari dira, baita ere, bide berean askotan egiten duzu topo, ez da? Aizpen kontu honetan. Bai. Bai. Hitz egiten duzu, ez da haiekin sekula hitz egin duzu horri buruz? Ez dugu... oraindik ez. Ikasketak egiten ari zara, zeuk esan duzu, zuretzat ikasketak ere oso garrantzitsuak direla. 23 urte dituzu, nola moldatzen zara ikasketak egiteko, azterketak, eta entrenamentuak, lehiaketak? Antolaketa asko hartzen du, nire urtea 2 urtez egiten dut, aste erdi bat egiten dut Bolderen, eta beste aste erdia Euskal Herrian bueltatzen naiz, eta hor entrenatzen naiz. Hola antolatzen dut, eta gero lana asko hartzen du. Antolaketa asko. Antolaketa, asko pentsatzen dut antolaketari. Energia asko hartzen du, baina bai du. Erraztasunik baduzu horretarako? Kirolari, pixkat kirolari profesional bide horretan zaudetenak eta ikasten ari zaretenak erraztasunak dituzue? Bai, aukera badut nire irakasleekin asko mintzatzen dut, eta oso atseginak dira ere, ulertzen dute nire proiektua, orduan laguntza badut, eta hori nagusia da zen, eta ezin baduzu laguntza, imposiblea bilakatzen da. Orduan, adibidez, Bolderen elkarrizketa bat nuen irakasle batekin, baina ezin dut joan 10 minutuko elkarrizketa bat Bolderen
bakarrik 10 minutuko gauza, eta galdetu dut irakasleari, eta erran du, bai, gauzak antolatuko ditugu desberdinki, eta borderen zarelarik, deitzen nau, eta hola egingo du, eta gauza txikiak dira, baina dena aldatzen du. Haino, zer da zehazki ikasten ari zarena? Zer da itxasoen zientzia? Gauzak oso desberdinak ikasten dituzu, baina lotura bada denetan. Arrokak ikasten ditut, baina ere biologia. Itxasoa da lotura, beraz. Bai, itxasoari lotura da, eta ere uainak, klimari buruz ere, zeren eta ozeanoa, lotura da klimari buruz, eta dena horrekan ematen du, temperaturak ere, orduan gauza hainitz ikasten dituzu, baina dena ozeanoari buruz bilakatzen da, eta loturak egin behar dituzu ere gauza desberdinak arte, voilà. Gustatzen zaizu? Bai. Eta zure ikasketekin loturiko, ez dakit, ze lanbide nahi zenuke etorkizunerako? Pentsatu duzu hori? Ez dakit, bakarik, nik bakarik natura babestu nahi dut, orduan, gauzak badakit nire ikasketekin, eta gauza horiek erabili nahi ditut naturarentzat. Hori egiten balin badut pozik izango naiz, baina ez dakit oraindik ze lanbidean izango da. Garaiz gabiltza? Natura babesteko, itxasoa zaintzeko, edo ja berandu gabiltza? Natura dena ez, baina guk bakarik gure tokikoa babesten aldugu, eta bakarik hori, nik egiten baldin badut hori zu ere, eta jende osoa egiten baldin badu gauza horiek bere tokiko gauzak eta bere tokiko natura babesteko, natura dena babesia izango da, orduan nire energia ematen dut gauza horietan, zeren eta kontrolatzen ditut tokiko gauzak, eta hola posible da niretzat. Agian ezin dugu guk hemendik Australiako korala salbatu, baina guk gure ingurunea bai, ezta? Bakoitza bere ingurune, ezta? Vale. Ondo dago. Ahaztu dezagun karbono arrastoa. Hori ahaztu. Munduko ze txokotara joan nahiko zenuke, olatuak hartzera, surfa egitera. Patagoniarat gustatzen zait. Bai, zen eta abentura asko bat duzu, ez dut ezagutzen, eta han ozeanoa oso energikoa da ere, orduan interesgarria da niretzat, bai. Ez da erantzun ohikoa, ez da erantzun arrunta, normalean hori galdetzen duzu, eta Indonesia, ez dakit Australia, Hawaii, beti olatu oso onak, baina zuk abentura kutsu hori gehitu duzu, ez da, zuk Patagonia, olatuak bai, baina beste zerbait ere bai. Bai. Naturari buruz ere, lotura aurkitzea, gauza pixkat komplikatuagoa, bai, abentura aukaitea, gauzak ulertzea, gauzak komplikatua aurkitzea, eta hori gustatzen zait, bai. Eta etxetik hurbil, zein toki da gustatzen zaizuna olatuak eta natura ingurunea denak bat egiten duen, zein Euskal Herriko toki gustatzen zaizu? Lafiteniako ondartza asko gustatzen zait. Natura baduzu oso polita da, jaizkibel ikusten alduzu surfatzea, eta pixkat nire etxea da handitu daiz, eta nire etxea bezala da, sentimendu berdina badut, eta oso polita da ere,
eta olatua asko maitatzen dut. Hortxe esan behar dizut, gainera olatu hona da. Bai, eskoina hori oso polita da ere. Bai, nafitenia izan. Nafitenia, hortxe utziko dugu bere. Hainoa, jabokatu egin behar dugu. Baina azkena nik ez dizut galdera egingo. Zuk erantzungo duzu, zuk esan nahi duzuna, galdetu ez dudan zerbait, esan nahi duzun zerbait, zure esku azkenengo hitzak. Pozik izatea gure ingurumenarekin eta lotura aurkitzea gure eguneroko bizitzan naturarekin hori niretzat oso importantea da eta gauza nagusiak dira eta ere babestu zure familia eta zure natura ere eta hori gordetzea zure buruan eguneroko bizitzan. Mezu polita da. Ainoa Leizeaga benetan eskerrik asko gurekin izateatik eta segi holaxe. Irribarretxu eta gozatzen. Mil esker gainitz. Talaiatik.